Gure taldean orduak ematen genituen eztabaidan. Batzuetan, zer esaten zuen telebista iragarki baten letrak, beste baten, espazioan pistola batekin tirorik bota alden ala ez. Nondik datozen kakahueteak, edo bizilagunen etxeko piztinan, kokodrilo bat ikusi genuen ala ez. Egun baten, Mirenen etxean topatu genuen Arrasateko plano bat. Eta planoa 268 kalean bukatzen zen. Eta nola ez, hasi ginen eztabaidan. Nik esaten nuen, zati bat galduta zeukala, eta zenbaki gehiago egongo zirela jarraian. Arrasate, ezin zanpukatu 268 kalean. Derrigorrez haratago, kale gehiago egon behar ziren. Mikel, gu baino pixka bat nagusiagoa zen. Eta aldiz esaten zuen, mapa guztiz zuzena zela. 268 orrialdean bukatzen zela. Bestela, jarriko zuela notatxo bat letra txikiz. 269 orrialdean jarraitzen du. Mapak horrela esaten bazuen, horrela zen. Mikel, astun samarra jartzen zen beti, bera nagusiagoa zelako. Ai... Eta gerra bizia piztu zen taldean. Eta beti eztabaidan ari ginen. Jolasteko elkartzen ginen bakoitzean. Ura edateko iturriko lerroan itxoiten geunde bitartean. Liburutegian, ikastolan, futbolean, gorde-gorde karitzen ginen bitartean, eta parkean belar gainean etzandak geunden bitartean. Egoera hau konpondu beharra zegoen. Eta azkenean, erabaki genuen modu bakarra zegoela egoera konpontzeko. Joan bertaraino eta guk geuk konprobatu zer zegoen 268 kalearen bukaeran. Bosten eskuak batera jarri genituen eta ibilaldi bat antolatu genuen Arrasateko 268 kalera ikusteko ia ondoren zer zegoen. Motxilak beteta genituen horrelako bidei baterako janari eta edariz. Genuen txokolatea, zukua, bokatak, bokata bai, bokatak hartu genituen, fruta ere. Eta nola ez, ditxosozko mapa. Hartu genuen urbanoa.
eta azken geltokiraino joan ginen. Autobusetik jaitsi, eta oinez jarraitu genuen. Emozio handia genuen horrelako espedizioko partaide izateaz. Oianera edo basamortura joatea bezala zen, baina hemen bidea oso ondo seinalizatuta zegoen. Izugarria izango zen, duela urte asko, oraindik dendak eta autopistak ez zeudenean. Oraindik mundua ezezaguna zenean. Eskuetan, makilak genituelarik pasatu ginen kale zabaletatik. Jarraitu genuen eguzkiaren brujula bidea maiezinetatik. Igo genituen torretako azken pisuraino herriko ikuspegi hobea izateko. Etxetik atera ginen eguerdiko lehen orduan, eta arratsalde erdia zen, eta oraindik joan nahi genuen 268. kalea oso urruti zegoen. Kalkulatuta genuen ordu horretarako etxean bueltan egongo ginela, eta sofan marrazki bizidunak ikusten egongo ginela. Pixkanaka abentura hartako emozioa gutxitzen zijoan. Eta ez bakarrik hanketako mina genuelako, eta batak besteari kulpa botatzen geniolako eguzkitarako krema ahaztu genuelako. Bazegoen beste zerbait ez genekela nola azaldu. Urrutiago joaten ginen neurrian denak antz gehiago zeukan. Kale berri bakoitza, aparkaleku edo denda bakoitza, aurrekoaren oso antzerakoa zen. Lego handi batekin eraikitako herri bat bezala. Hurrengo kalea, aurrekoa bezala. Aurreko etxea, hurrengoa bezala. Bakarrik, izenak aldatzen ziren. Mapan zegoen azken kaleko bukaeraraino iritsi ginenean, zeruak kolore gorriska hartua zuen. Eta guk, gure hankak deskantzatzea besterik ez genuen nahi. Prestatuta nuen irabazle diskurtsoa, baina bat-batean, zentzugabea iruditu zitzaidan. Ez nengoen posa sentitzeko humorez. Suposatzen dut, taldeko besteak ere nire antzera sentitzen zirela. Batzuk aurrera joa zen, eta beste batzuk atzerago. De repente, aurretik zijoana topatu nuen karreteraren erdian. Hankak txintxilizka. Eta aurrean, ezer ez. Egia zen, 268. kalean bukatzen zen Arrasate.